Nik uste dut lehenik eta behin esan behar dela egiten zaizkigun kritika batzuk ez direla oso zorrotzak edo doiak edo justuak, nola baita esateko. Iruditzen zait herri honek behar duela ikuspuntu soziolinguistiko batetik gogoeta bat. Eta oner arte ekarri gaituzten, oneako eta txarreako oneaino ekarri gaituzten konsenso politikoek ez dutela gehiagorako ematen. Alegia. PSOEk eta PNV-ren artean adostutako politika linguistikoa eta UPN-ek ezarritako politika linguistikoa eta iparraldean egondako ukazio permanente horrek ez du ahalbidetzen herri euskaldun bat eraikitzea. Eta iruditzen zait garaia dela horren inguruan gogoeta serio bat egiten. Hori eskatzen digutenek ez dutena kontutan hartzen batetik guk egiten dugun lana, euskalduntzearen alde eta euskararen alde. Urtetan gara izan da baskoei euskara ikuspuntu positibo batetik gerturatzeko bide bakarrenetako bat, hori bat. Baina iruditzen zait gainera azkenek urtetan eta batez ere gaur 8 atera genuenetik, geroz eta gehiago gara dela euskararen barruan pluraltasunerako berme bat. Alegia, garan euskaraz esaten diren horiek ez dira bestinon esaten euskaraz. Euskara, gure territorio libre bakarra izateaz aparte bihurtu da politikoki zuzenaren edo beste zentzu batean heterodoxiaren, ortodoxiaren lurralde bat. Eta iruditzen zaigu guk egiten dugun ekarpena horretan bikoitza dela. Alde batetik ari gara ekarpen bat egiten kazetaritzaren ikuspuntutik, iruditzen zaigu gaur 8 ekarpen bat egiten duela kazetaritza ikuspuntu batetik, eta beste alde batetik iruditzen zaigu periodikoan eta Naizen eta bar ari garela ere euskararen ikuspuntutik urrats kualitatibo batzuk ematen. Beste alde batetik ere kontutan hartu behar dugu prentsaren egoera zein den. Eta gaur egun uste dut argi dagoela arazo handia daudela euskarazko egunkari elebakar baten biziraupenerako. Berriak gaur egun martxan daukan kanpaina horrek erakutsi egiten du arazoa benetakoak daudela euskarazko komunikabide prentsa idatzian esan nahi dut. Egunkari bat egunero atera alizateko, eta zentu horretan ikuste dut ere gu sekula ez dugu ikusi, nahiz eta batzuk onela ikusi nahi izan duten, guk ez dugu sekula ikusi leheno egunkaria edo orain berria kompetentzia bezala. Lehenik eta behin guk ezin degulako hartu erabakia bihar egunkari bat euskera ateratzeko. Uste dut herri honetan bere garaian eta geneukan egoeragatik erabaki batzuk hartu zirela, gu berriarekin daukagun harremana da lankidetza harreman bat, konpartitzen ditugu proiektu enpresarialak, rotatiba berbera daukagu, beste gauza batzutan lanean elkarrekin ari geha, eta nik uste dut ere hori ere kontutan hartu behar dela, ez? Zentzu horretan, zure gari elderari erantzuten, uste dut euskararen inguruko gogoeta orokorra izan behar duela, politikoa eta akordio berri bat behar dela herri honetan, herri euskaldun bat egiteko, lortzeko, epe motz edo erdira gutxienez zer egiten ari garen. Niretzat argi dagoena da, ezin degula planteatu, edo ezin garela asaldatu Patxi Lopezi euskarazko klaseak emateagatik zenbat diru ari garen gastatzen, eta aldi berean ezin dugu ukatu gaur egun euskal eskola sistematik ari direla egunero Patxi Lopezak ateratzen. Alegia, ari da jendea ateratzen, hemendik 20 urtera lehendakari baldin bada ez dana kapaza izango euskaraz egiteko. Berdin mediku baldin bada, berdin epaile baldin bada, orduan, hor arazo potoloa dago eta horri eutxi egin behar zaio. Eta prentsaren alorrean uste dut rekonbertsio horren barruan, prentsak behar duen rekonbertsio horren barruan, berpentsak egin behar degula, euskarazko prentsarekin zer egiten degun, nola jokatzen degun, eta garak badu hor paper bat, garak ekarpen bat egin behar du hor. Baina iruditzen zait hor egiten diren kritiketako batzuk ez direla bat ere justuak egiten ari garen lanarekin.